Egunon, Mikel! Zorionean gizona! Ba. Dio, zau euraldia Donosti hontan. Bai, txarra, raketxa. Sartu guzti binoleno, venga! Eunon! Zaude, Dios! Tertzirantzia, cuidao, bestela, izuna mate jarriko, zeute? Aizu, gure gaurko protagonista, gure gaurko gonbidatua Joseba da. Zuk nola ditzen diozu? Joseba edo Josebiski? Nik Josepo. Josepo deitzen alia! Ostras, ze ona! Bai, hori konfiantzan, Josepo. Konfiantza. Nola definituko zenuke bera marrazkilari bezala? Bueno, nik esango nuke zerbait definitzen badu bere personaiak eta bere trazoa da nortasuna, eta hain zuzen indar hori komunikatzeko, hortan da, nik uste berezia. Eta pertsona bezala nolakoa da? Ba gauza bera, nik uste bere jardunean da oso persona zintzoa, maitagarria, detallista... Bai. Aizu, aurten Josebak sari bat irabazi du. Bai. Sari bat irabazi du, ni ez naiz Mikel Laboa, ez? Komikilariakin. Ikusi alduzu komikia do? Gustatu zaizu? Asko. Bai. Ikustet, utzi dula euskal komikia beste maila batean. Bai. Ezin zan ezer txarrik atera, baina hala ere harritu gaitu. Bai, asko gustatu zaizu. Maite mindutan, nago. Bai, ze ona. Gogoratzen duzu berarekin anekdotaren bat, edo momentu politxaren bat, edo Dani? Bai, bueno, aurten Orbaizetako holan sortu dute kulturola, Aezkoako kulturola. Eta guk izan genuen sekulako horreak gonbidatu gintuzten inaugurizio ekitaldirako. Eta saritxo bat eman ziguten, eta izan zen zoragarria, momentu benetan polita, unkigarria, hor parte hartzea. Egun horietan konturatzen zea zergatik zaren marrazkilari, ez? Bai. Zertarako zaren marrazkilari. Zu txikitatik marrazkilari izan nahi zenun? Ez dakit, nahi, marrazten nun. Hori bai. Eta Joseba txikitatik marrazkilari izan nahiko zuen? Bai, zuk zer pentsatzen duzu? Ez dakit, berak arkitektura ikasi zuen. Bai. Baina ar hori, zen hori beti izan du, ez? Ni ere marrazkiekin nahi kongi moldatzen naiz. Bai, nik aurpegiak. Orduan saiatuko nahi zura aurpegi egiten, eta zuen niri egingo diazu bai. Erronka polita. Venga, erronka polita, bai, egingo dugu? Venga, hoixe ba. Geratu momentu bat horrela, Dani, bai, oso ongi. Ez mugitu. Oso ongi. Zer moduz, Dani, ongi? Bueno, txukun. Erraxa egiten ari zara? Bai, badira batzuk karikatura jantzita jaio ziala. Nerea karikatura erraxa da, ezta? Bai, bada. Eskerrik asko hori esateagatik, Bukatu duzu, Dani? Bai, listo. Itxoin, nik azkeneko golpea. Jazta. A ber, ba. Venga, erakutsi. Ia, pabioko atera. Zoragarria. Ongi? Oso ongi, Mikel. Zureare oso polita da. Bai. Ongi, ezta? Oso ongi. Igual hasiko naizuekin lanean. Nahi desunean. Martxingo dugu? Bai. Venga, bagozen. Aizu, Dani, eta gustatzen alzaio Josebari musika. Asko, bai. Musikazale amorratu da, bai, eta aditu esan. Bai, hortan ere aditua da. Bai, bada. Nik atalau beti bukatzen dut musikarekin. Ze taldea gustatuko zaio Josebari? Nik usteet ez degula utxik egingo, bai? 60 Sexers jartzen badego. 60 Sexers? Hauxe. Wow! Ourra! Egorra. Venga, hau la mar, eixe